Kaixo, Jan. Bai, arratzaldon. Zelan gabiz. Ondo, Donostitxi gabiz. Bai, eskerrik asko etortzeagatik benetan. Bai, ez da zaitxik. Jan Zabala maukinako ez. Bai, antxe bizi guztixe, gero ebilina bai, Ameriketa eta Filipinas da hortik, baina bestelan Ameriketan, bizi guztixe. Zergatuk. Zergatuk, Ameriketa. Pelotan, zestaz? Pelotan. Zesta puntan, oin hemen gabiz Euskal Herri zen da, baldemena Ameriketan lau bat urte eta beste bat Filipinasen inoan. Zestaz goazten. Nire gidala aitakatuk jaso dozu, Bai. Afezinuez. Bai, haitxepean jokatzean Ameriketan, eta beran bidi segitzen hasi izan, gura ametza eta lortu den duen, alako baten nentzie. Gogo bat ezaga nola esan zenuen alta nire pelotan jokatu gugortero, nola esan zen. Ez hori berezkue, torri zala, berak beti neuen beraz frontoien, ensaietan da bere ikusten duten beti, jolazten da, neupe, zesta bat erreala ustien, 5 urte neukela da. Da, antxe, natural hasi jolazten, da, beste deporte batzu baino gotutxu emote daten, oso abile deportitan, eta hortxe, segidu, haitxan bidea. Zesta puntari esker, zer deskubritu zenuen, zergatik oso ezaguna egingo zitzaizun baina bauan zauzenean beste ikuspegi batetik ikusten duzu ez. Bai, zestiko lan, emosten honena, esango neuke, zeudoten jentia, gaur adibidez zeuri, zeutu zeitzuten modun, aukeri, jente pio bat ezeutu, gauza diferentik egin, toki barrixek, bai, amene iparraldien, Euskal Herri zen nahi uste herritzen dagona, gero kanpun zier, orduan, pentso, demosten honena, hoxala, lagun hartie eta jentie zeutzie. Akordetan zaga zuga lehenengo pagotira. Nire logo, hainbeste jokatitxuaz, ena lehengoaz akortan. Duket argaxi duket, zelan 5 urtaz Ameriketan da itxaz jolazten, baina, nik horretanak astute dukaz, etxate akortan, da, gero partido klabe batzuk, igual profesionaletan da debutek, eta horre bai, akortana, baina ordu asko dikantxan. Nola izan zen profesionaletara pasatzie zaila erreza? Bai, ezagun holan eukera asko be, eta nik holan lehenengo debuteo Filipinasen inaban. Hase eukeri moztien 18-19 urtaz, oin atzera behitxutean, sasoien derri hor inaban, ja erretireu, debutau, prisi neuken, baina, Filipinasen moztien eukeria, antxe urte bat jolastu duen, eta gero bueltan onatorri egin, atzabe lantzen segidu bier, hemen eukerak hartzeko, eta apurka lanan buruz, aukera bat hemen bestien izin agertzen da, hortik aurrera, fundi gauzak hasieri esan izena erretza, baina, ni pentsot kirol danetan profesional eta eltzi ez dala erretza, gero hor mantentzi ebez, baina, behin pausu emotezunin, Eta adibidez, Filipinesetan, Ameriketan, han beste modu batean ikusten da erremontearen ohitura edo hemen bezala. Ez, guztiz diferentie. Hemen kulturi da. Atzen jentiei guzteu itxako, euskaldune da, ulertu itxen dau, da doi, kirola ikusta. Bai Filipinas eta Ameriketan da, aposture atzenin kinelaka jokatzen da, beste modu baten jolasten da, partiduk eta barik. Hementxe, eskupelotan kaleska jolasten da modun, tantu galtzezunin kala, eta postularizek postu egiten dut, nok irabaziko den. Askotan izena bezak izan, zeintzuk numeru, bakotxak numero bat egunken, da orduan haurek ikustu den numeru, da numerora posteta ben, da
Gero izena asko jute zinepai, baina asko jakin beze zein ginen. Orduan, hemen garrantzitsuaren bezala jokatuko dauen, han berdin da kakotzen artean, ez? Bai, hori da, han ikuste ben numeruek, zelan kineletan ondo basabiz, ez pasabiz, hoxe ikuste ben horren arabera aposteta ben, baina ez dut ziren arduratzen nire ona basan edo txarra basan kantxatzeuena. Hauren apostue ondo urtetan batzien, haure posik. Zenbat denbora egon zinen Ameriketan? Ameriketan 4 urte. Gero oporta etorren nintzen, baneuken kontratu bueltetako eta hori, baina, bueno, Trumpeta sartu zen, da haren immigrazioko legik eta hori, eta betzo diru lau izeinela, amentxe gatu dier zeinen, oportan etorretxe, baina amaitxuak gurango aventuria. Baina zu gugazen nun hueltatzea, ez? Bai, ni eitxi pasan ondi joan egon nintzen. Baina, bueno, hemen bekero txarto jun. Eta dugu komentatu bizimolua, jom zogatik han handiak, zake raskazleloak, edifizioak, dena diferentea bizimolua. Bai. Dana da undixe, ez dauko amengo modun kala urten da tabernan baten lagun topau, da poteo bat eitxoko hori, han hola ez da dana da urriñin, dana da undixe, beste guztiz diferentia, niri guztetaten. Baina pelotari bizitziaz, hanguen bizitzi bihar ginana, neutzat gogorre isea, guk hemen hobotoa bai oporraldetik, bai baja aldetik, seguridade soziala horre gauzaren eta guk hemen oso ondoga, haurekin konpareute. Bestela, pelotari modun da, nire oso gustora lagun hartin batzerin guztetatzen egin, hortik biziza, denpora ona beti Miami gaina, orduan ni neu benitzen kegetan. Eta inglesa? Inglesa niko ondo, umetan beha itxean egozan, Ameriketan. Kutsatu apuen, nire osan gaitz eiten dozte inglesa. Bai. Bueno, hori ibiltzi da, niri bepaztate lehena umetan ondo itxenean inglesez, gero galduna ban, da erabiltzi da, atzen nien, hizkuntzatan nahi pentsute katxake hasieran, baina, bueno, lagundu itxen dugu. Ameriketan da bizi basa eta holan inglesez eitzen badanak, beste gitxatu gatzen, orduan horrek errestu itxetu ikesteko orduen. Segiteko remonteak beste kirol batek agian ez duena. Ni pentsatut veloziade dela, Guinness liburun da, rekorra, 315 kilometro orduko dela pentsot. Eta pelota gogorra, orduan, arek emotetzen espektakulari eta bizibiliai, batez bel, lehenko ze juten dana frontora ikusta, ni pentsot hoxala, jentiek eixen atenzio ditzetena. Eta zuari bidez, abiadugan, nola moldatu zaga abiaduga edo zein da zuke abiaduga. Ez dakit dut esaten, holan baten katxondeun da neurtu duen, da ez dakit, berreun da, azozer edo botana, baina sekuloena parau, neurtza ondo botata. Ni neuko bastante pelotaria, igual fuerte motitzena pelotiai, beste batzuk, beste habilidade batzuk, igual peloti sartzeko orduan, edo atzerin kiroldan eta modun, bako txaperan gauza onak eta txarra daukez, orduan, abiadura aldetik ez duket, bastante ondo manejetana. Eta remonteak pisatuko du, nola eramaiten duzu pisu hori zogatik eskuko pilotari batek takoak ipini eta jazta pelotari eman esku pilota, baina zuek remontea dagamazue. Bai, guk erremintxiez, estiek, kilo erdi inguru do, pixetan dau. Haundixe da, gero ez dauke horren beste pixo tamainoaz ikustxe, kilo erdi bat daukiko dau. Gauze bai, bizi guztxegu horretxaz oitxua zenez, guri etxako pixutzu behitxan zen, edo gatxa behitxan zen beraz manejeti. Lehenengo sartzen zunien, bai, danak ezin kabitu egiten diz estiaz.
Baina, bueno, ene izango holan pixutzu danik. Ni pentsot eskupelotaguk meritxo gisa dukiela. Are pelotia holan eskua zenmoteko danak esku gaunditxute egitxue. Nik gaztetan ebili nintzen, baina la, enean, eskuk beti gaunditxute, eskutako mineta. Zuek babesago deko zue eskuek eta... Bai, guk atzeri guantin sartzeu, eta guri eskuk ez tozku bape sufritzen. Guk peligrosue holan esango, pelotik joten batzu, baina esku pelotan, nipentzote, meritxo gizeukiela, ari pelotiei holan emoteko. Zion, demagun partidoa deko zule. Gau, zapatua da, jendeak eta noiz ikusiko da ben bideoa baino gau, zapatua da, zapatua txatia, demagun partidua edeko zule, frontoi batera esoiezela, eta zer da lehenengo gauza egiten duzuna. Bueno, nik ez dugut holan rutina askoik, Monsterra eratot beti, partidu horretik, holan energisa apur bat edo emoteko, apur bat pizteko, ze kafita etxate guztan, batzu kafita hartzen dut olakue, kafi segulo etxate. Da, Monsterra tolagu eratot, da gero, launein da, kontu kontado, da, nahiz izan, larri konzentratako partiduen, geisha, laun hartin egon, han kontu kontau, txorra batzuk, alkarrei adarra jo, bestie, gero ira zimitzut, bestie, betiko laun arteko lan, txorra etxukita hori, gero hori, manixi dugu, kantxa sartu horretik, seguloztoz estilotzen, beti kantxa barrun lotzoz estie. Baina holan espezialik, betiko berotu apur bat, eta estirau, eta hor txeke usak itxuz, kantxa sartu horretik, baina holan espezialik geneuko izango. Aleintzena beti siesti botaten, partidu horretik, hori bai. Ziestatxu bai. Nolakoa da kantxako giroa partidu baten, zuek joko gazauzie, baina nabarituko dozue kanpoko buia hori eta... Bai, batez behoin Gerniken, holan hainbeste jente eta musika eta nagunez. Hasieran, lehenengo urtitan bai etxoan impresiñoi edoa, inoz bai hau txistogarik eta gatu nerbizukin da. Baina, bueno, gero jutez oitzen, da separetan jakin bizue apur bat hango zaparrai eta hori dana, gero kantxan, bestan eza konzentretan partidun, orduan alein du biza, hango separetan, da zeure biharra eitzen, baina bai eitzen dugu. Nervioso, eta besta postasune bai, gauza edarra, nik urte asko ona kantxan, igual honena egon dizenin, Feliz da honedana jogatzen eliztegi eta oso honak zinarek, eta igual berrotan lagun, lagun, frontoien, da klaro, nik ikustian 2000 lagun, postasune Jok, eta gainikako jaialai, piloteleko gabe oso berezia izango da zuetzat, ez? Bai, oin hartu da gaina horreaz, telebizio eta mundu guztiek Gerniko oin hartu da ninjarraz da, gutat espeziala Gerniken jokatzie, gozamena Gerniken jokatzie, jente pilo bat torten da kanpoku, pregunte jotzu humik eta oso posarrizea. Gero kantxa modun, politxea, ni guztat kantxa luzie, naturala, ni betot dana daukela Gernikek, eta oin baite laguntzia ez da hori, ondinok espeziala hori dugu Gernike. Zer jadunazitzen egon zaga series, winter series, edo nun ebili zaga. Nos jogatura, bigarren jarrungo dixet eta hirugarrena do, laugarrena jogatu nahan pentsatot, partidu bisek aldu nitxun, orduan... Baina winter series, ez? Bai, winter seriesan, aurten. Duda, zatu jate eta baina winter series. Bai, aurten bisek alduz, da oingo astelenin jokatzeu, ogotamarrin jokatzeu beste partido bat, baina ligillako atzena, eta bueno, alegin dugu, bintzete partidoanak aldute, eskuten kala, aberre. Galdeko, igual da nire inusentakeria segeteketak eta zen, baina beti gauean. Bai, bueno, izan guk atzaldin zazpitxerezetan jokatzeu. Bale. Ero telebizioen egoten dabe,
Gabaz, atzeri telebizio gora ari zua itxik eta... Eta zuzenean. Ez da izeten, Bai. zelan esaten da, directo, Gipegi. falso directo, zuzulako esaten zia. Bai, justo horrek horretan notiziak eta goten di, eta horrek ezin di ikutu. Eta gero bai oso berandu da frontoien marterrezetan partidu hasti, amabizetan amaitxuko zan, oso berandu da, orduan bueno, guk jokatzeu da gero moten da. Telebizioan, horan guri depori motezku, etxa heldu eta ikusten duk euro partida. Bokatu, nik ikusten dut hasiera justo minuze bukatzen da eta. Eta gero. Bai. Guatzen pixka ezagutzera. Zer musika entzuten duzu? Musiki apur bat danetik entzutot. Holan kotxin da nabienin berretxarrak olagu pintxot, euskal roka geixa pintxot. Baina adibidez partio horretik eta siesti eta gero, beti dutxau da itxena, horregetoie edo bakalado olagu pintxot, apur bat animetako golfutzea. Nik adaka batzuk izan duzut. Remontean eman duzun bide honetan, zen izan da zure helburu nagusia. Diferentik egutxoaz, ni pentsot bizitzan en general objektibuk auki dizela, objektibo txikixek esan gau, eta aretxe kumplitzen jun, eta gero, por supuesto, bat auki haundixe, nire kasun zan Ameriketa heltzi, eta gero udan hemen jokatzi, da, adibidez, hemen udan jokatzi, lehen hemen udan jokatzen ja, esan gau, onenak. Orduan, nire objektibo beran sasoien, irreal bat modun zan, hemen ja onenekin jokatzia. Atzen nire helduna. Baina, bueno, gero negu zan, objektibo txikixek, agertzen dizen txapelketak, ia ase irabaztoten, gero ia ase jokatzoten. Da holan txik, apurka-apurke, eta, baina, bueno, objektibo principala zen, Ameriketa heltzia. Kumpliduna ganin, ja bastante tranquile, horitzen, ja, handik aurrak usana, bueno, premio. Zure denbora lebean, zer egitea guztetan jaitu? Kirola, normalin crossfitea jutena, aztin egunero jutena, aztin lau posbiderreo juguna, gero zestaz entrenau, biharra behitxoten ez, zestatik ezilik bizi, entre biharra eta crossfitea hori, temporada libre larra iztute dutzen. Baina, bueno, oin kapritxo moduen motorra erosiot. Lehen beneuken kalako motorra, da oin zirkuiturako erosiot olan kapritxo moduen. Eta zestako entrenamenduk nola antolatzen dituzu? Gu gehitxeu, gehixenok klub baten hasia, herriko klubin, da gu nineu Markinoko klubin hastxekuna, berritxu eta Markinen, eta haitxe, lagun hartin geuken zaitau, adibidez, horztira lero partidu jogatzeu amistozue, da ero hastin beste behin birritzen, entrenamentu bai zein eskolako gaztikin, edo geu bizi ustxo jogatzen darun jentie, edo eskolako entrenadorak antolatzen dau, da haritxo izaten dauna. Bai. Bukatzen gaude, baina nire nuke bukatu gure jakin gabe zentzuria zure kezkak. Zekentzen dizu loa. Eusasko bai, ez da, mundu guztiak keskak larri eukuz gaur egun. Baina, hola, zestara begire, esango neuke, etorkizun baten gatxik ustutela, zestak eta aukitxi, artesanu gehitzen da, zestak biharleko handixe duk, gero urte asko, bizuz, 5 bat urte pentsu dizela ikesten zelan nire zestak, eta ez da ikusten inorratzeti datorrenik zesta egin gotxunik. Orduan, zesta mundure lotuten, nik hoxe arazue ikustot etorre aldabela, bai zestak faltaldizela edo pelotak, orduan. Horretxei soluzion bat topau biako, ia baten batek topetan daben. Ja, mila eskerrak targetea opazitzea gaitek. Ez, zerro bat, nintzat, eskerrak zeuri, invitazioa itxik. Jarraituko zaitugu
jokatzen duzunean. Hori. Eta egongo gaga. Bai, bardin, nizunako. Mirateko diago agur bat gure ikusi lehen. Bai, bai. Agur! Agur.